Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko gazteratu saioa Arraiozera hurbildu da. Bertan, Aritz Alundarekin elkartu gara, eta berak erakutsiko digu herria. Saioa bukatzeko berriz, Ane Barkosek Maialen Arteaga elkarrizketatuko du. Eta gaurko gazteratu saioan Arraiozera hurbildu gara, goizko, gaurkoan Aritz Alundarekin egongo gara, bertako herritara. Egunon, Aritz? Egunon. Goiz gelditu gara, ez? Bueno, bai, ohiture bada, baina nola solasteko kusko da, nola daien elkartzen. Ongi hasteko eguna. Bueno, konta iguzu, hasteko, zertan zabiltza momentu hauetan? Bueno, momentu hauetan, urte terdi gaki dut ikesten, ingenieritza zibil bat, gero masterra izateko eta frantses irakasle izateko, eta holexen. Helburuak garbi. Bai, garbi, heldu dira mantso-mantso, baina torko dira. Bueno, hasteko, Arraiozen inguruko informazio orokorra eskatuko diguzugu kontatzea, pixka bat. Non dago kokatuta ez dakienarentzat? Bueno, Arraioz kokatu dago Baztango baiaran, Herbereak kuartelean, Oronoz eta Iruritan artean, Tarekauzen artean. Herri txikitxo bada, 250, 300 biztanle tartean. Azken aldian aur haunitz sortu dira, zorionez, eta orduan kontua galdu dut, eta hoixen. Eta hauetatik gazteak zenbat izango ziren, gutxi gora bera? Gazteak konsideratzen badugu, agian adibidez bestak antolatzen, 16-tik 35 bitarte dola, 30, 40 inguru izanen gara antolatzen. Eta herriak badukaleko bizia? Badauka zertxo bait, azkenean, herria txikia, baina pixkat edatua da, elkartzen gara batzuetan, pertsona helduak ere bai, batez ere haurrak. Eta orain gaiaz pixket aldatzen, ikasketei dagokienez, bertako haur eta gaztek, non ikasteko aukera izaten dute, eta nola izaten da ikaste prozesu hori? Bueno, ni pertsonalki ez dute, ari nintzen eskola begiratzen, ni pertsonalki ez dute eredu hori eraman, iparraldean ikasi baitut, baina hemengoek hasten dira 3 urtetak hemengo eskolan, zorionez gerozta hor gehiago badira eta bepin mantentzen da irekia izatea, gero hortik bigarren hezkuntza Lekarozen egiten dute, aukera batxillergoa eta bar egiteko, bertze batzuk hautatuko dute agian edo hemen Baztanen edo bera aldean halako formakuntza profesionala. Bai, formakuntza profesionala egiteko, eta bertze batzuk agian joango dira ikasketa luzegokoak egitera, Iruñera, Erkidegora, eta bar. Eta hizkuntz ereduetan zein izaten da hautatuena? Bueno, seguraski euskera. Jendeak saiatuko da, batez ere hemengo herritarrak hasieratik bai familitik eta bai eskolan eta dena euskaraz ikasi izan dute, euren ama hizkuntza da, beraz nahiago dute euskera. Ez badute nahi duten gaia erteko moduan euskaraz aurkitzen, nahi eta nahi ez gazteleraz egingo dute, baina hala baldin bada euskeraz bai. Eta la munduaz solasen orain, gazteek izaten dituzte aukerak lan egiteko? Bueno, gerozta, pentsatzen dut, gerozta gaia teknikoagoa izan, beti agian erresago izango da lana aurkitzea, baina bai, erten alda, baietz, agian ez dute aurkituko nahi bezain hurbil, eta nahi bezain kondizio honetan, baina bai, zerbait ere bai, bada. Eta zela mota izaten dira hauek? Bueno, gai teknikoetan, agian lagun batzuk, erdi mekaniko, bertzatzuk mantenimiento eta olako gauzetan, bertze batzuk irakaskuntza mailan ere bai, bertzatzuk ere bai nekazaritzan, bertzatzuk agian mendian, eta bai. Kirol kultura arloan zaukera ditugu, hemen Arraioz mailan, Bazta mailan. Bueno, hemen Arraiozen, ezagorri bezala plaza honetan, errango nuke, Laixoa dela agian kirol ezaguna edo igual hemengo kirol ofizial bezala, nahiz eta urteko pasarte labur bat izan.
Eta bertzenaz, hemen Arraiozen denetarik ikusten zaizkie aurrei batez ere biziketan, aratunat, badago ere baztandarrak talde bat berria sortua biziketan ibiltzeko. Gero frontoia ere bai haunitzera biltzen da, bertze batzuk agian futbolean jokatuko dira baztango taldean, eta bueno, pixkat denetarik, bai, eskupilotan. Bai. Eta kultura arloan zer izango nuke? Kultura arloan berriz ere errango nuke, laixoa dela ere bai kulturalki zerbait mantentzen duguna, nahiz eta batzuk bizi dugun kirol bezala, eta bueno, kultura ere bai bertako nekazaritza ere errango nuke, dela gure kulturan ardatz nagusi bat, eta bueno, beste herrian bezala. Aisialdiari dagokionez, denbora librea, nola pasatzen duzue, gazteek? Bueno, beti ematen du badugula denbora libre eta beti hartzen gara denek gaudela gure 10.000 saltsetan. Baina, bueno, elkartzen gara, depende sasoiak ere bai, gustatzen zaigu kirola egitea, elkartzea, trago bat hartzea, mus partida bat botatzea ere bai, bueno, denbora honekin ere bai mendira joaten gara, errekara, denetarik pixka bat. Eta egun normal batean, elkartzeko ohitura zen izan ohi da? Bueno, agian gelditzen gara beti ezala WhatsAppez eta gehienetan agian trago bat hartzeko, edo depende bete behar batzuk baditugun, agian bestak hurbiltzen direlako, baztandarreko karroza, azken aldiuta batez ere bildu gara gehiago bilerak egiteko, talana egiteko, baina bai ere elkartzen garela afaritxo batzuk, trago batzuk eta... Hemen zerbait hartzeko eta non egitea duzue? Bueno, ostatu bakarra dago hemen Arraiozen, gaur egun, hor elkartzen gara gehienetan, batzuetan itxita dagolarik elkartzen gara ere bai hemengo elkartean, ni bazkide ez naiz, baina hainbertze gazte dira, eta bueno, badugu nun gelditu bai. Eta bestagun bat, nola ohitura edo zein izaten da? Bueno, nik uste hemengo jende gehiena bezala badakigu aspalditik egun batzuetan beste egingo dugula, beraz agian lehenagotik afariren bat edo egiten dugu eta bertzenaz herriko osatuan gelditzen gara, lau trago eta martxa. Eta harremanak nola sortzen dire arraioztarren artean? Harremanak betidanik nahiko onak eta naturalki egiten dira. Agian gazte talde hortan sartzeko 16 urtetik goitia sartzen dira eta gurekin parte hartzen dute antolakuntzan eta hori dena. Horrek ez du kentzen gero agian 16tik 40ra badirela hainbeste urte diferente, adin diferente, eta batzuk agian egiten dugu planak elkarrekin bertzatzokin baino, normala den bezala, hor azkenean badira hainbeste urteko diferentzia, baina beti izan da herri atsegina eta elkarren arteko harremana berdindu adina beti oso ona izan da. Eta geografikoki bertze lekutako jendakin harremantzen da bertakoa? Bueno, baztandar guztiekin, oro har, erranen duke. Nik pertsonalki ere bai, ez dakite, mendi lasterketak edo laxoan jokatuta beste herriekin ere bai, Oitzeraino, Donosteberaino, Malerreka alderdioi, Zunbila, Baztan osoa, Bertizarana, zonaldea, eskualdea, erranen nuke batez ere. Horren pixkat gizan mugimendu ezek aiko gara, erran duzu, bertako gazteak eta jendea elkartzen zaretela, baino gaztedian edo gazten elkartasuna ere badagoela uste duzu? Bai, elkartasuna bada, denek azkenean gure elkartzen garelarik, gai haunitz aipatzen ditugu, elkar laguntzen gara eta gure zalantzak eta kezkak ere aurkezten ditugu eta bai, badago elkartasun hori gure artean. Ze mugimendu aurkitzen ditugu? Hemen Arraiozen preziski ez da, baztan mailan badira, kontzientzien aldetik hainbeste mugimendu hurbiltzen algaren horietara. Arraioztar guti militatzen dugu erteko moduan agian mugimendu horietan, baina tira, gazte hauniz gara eta nik uste beti badela aukera hurbiltzeko. Eta arlo sozialeko elkarte den badugu? Erez, elkarte bakarra ofiziala guraso elkartena da, noizbenka beren gauzak antolatzen dituzte, bai besetako eta baita agian urtean zehar ekintza batzuk eta ere bar, baina Arraiozen ez. Gaztetxea? Gaztetxea erez. Baztan mailan dugu gehiago, ez? Bai, barkatu, baztan mailan bai.
Orai gazte aldarrikapenen inguruan edo aldarrikapenen inguruan ariko gara. Lehenbiziko galdera orokor bat, momentu hobetan zure ustez zeintzuk dira gazteek dituzuen kezka nagusiak? Bueno, kezka nagusiak nik uste izanen direla orain ere hurbiletik bai gazte eta bai edozeinek ikusten dituenak, ez? Prezioen gorakada, etxe bizitzak, sos guti irabazi eta beti nahiko errestan gaudela bizian, ez? Izan da dira aldaketa klimatikoa eta oro harreko arazoak. Eta aldarrikapenen bat eramar bazen du, baduzue baten bat, hemengoek? Bueno, guk agian pertsonalki ez, badira hainbeste aldarrikapen izan dadila mundu mailan eta seguraski konpartitzen ditugunak denek, baina erran nuke agian baztanen bai badirela erronka nagusi batzuk, bi proiektu bezala, Aroztegia eta Erditzekoa, eta hortan bai gehiengoek egiten dugula horri kontra. Honekin lotuta, kontzientziazioaren inguruan galdera pare bat egin dizkizut, bi gaien inguruan, alde batetik ingurugiroa eta aldaketa klimatikoaren ingurukoak, bestetik genero eta genero berdintasunaren ingurukoak. Zure inguruan, ikusten duzu badagoela ardura gaztengandik edo gizartearengandik ere bai, ingurugiroa zaintzaren alde? Bueno, denen parte solastea zaila egiten zaitz. Ardura nik uste denek badaukagula batez ere gure bizi pertsonaletik, agian etxetik, detaile batzuk eramateko, xahutzerako momentuan, garraiatzeko momentuan, baina ez da gai bat nahi eta nahi ez gure artean ateratzen duguna. Beraz, sinetsi nahi dut, baietz, bakoitza badugula gure ardura, nahiz eta gure artean ez solastu. Lehen aipatu duzu, bazta mailan badiela kontzientzia bultzatzen duten taldeak, badugu baten bat gai honen ingurukoa? Bai, badago taldeko soziala, gerozta nik uste gerozta talde handiagokoa dela, hori seinale jendeak inplikatzen dela, badauka kontzientzia bat eta maigaratu nahi dituela beren ideiak, aportazioak, eta bai, badago, aski lan txukuna egiten duena, eta tira, edozein animatzen zaio parte hartzera. Eta zure ustez, zein puntutan dago gai hau, kontu hau? Bueno, aski da ikustea, ez? Orain berez belarra berde egoten da, edo nahiko berde, eta orain hori dago, 3 hilabeteko idortea daramagu, erteko moduan, beraz, nola erran, hanka aspaliti sartu dugu, eta momentuz ematen ditugun pausoak hauden aldatzeko, aski motelak direla. Orain gaiaz aldatzen, zek uspegi duzue gazteok emakume eta gizonen eskubide berdintasunen inguruan? Bueno, hori argi daukagu, ez? Berdintasuna betidanik aldarrikatu dugula, ez dugula inondik ere onartzen edozein eraso izan dadila fisiko edo berbal edo dena delakoa. Argi uzten dugu, bai idatzietan, bai pankartetan, bai azaltzen dugu, baina gero norberako kontzientzia hortan dabil ere bai, eta bai. Eta gai honen inguruan, zein da gazten artean izaten zuen solasa? Bueno, gazten artean solasa hau ez dugu nahi eta nahi ez gai hau ateratzen, zoritxarrez, zetik kontzientzia nahizta izan, komeni da beti noizbeinta solastea, ze erasoak han eta hemen eta egunero izaten dira, eta beharrezkoa izan entzen bai noizbeinka aipatzea, eta elkartu eta elkarretaratzea eta bai mugimendu guztietara gure presentzia mantentzea. Eta ez dugu ez, nahi eta nahi ez gaia behar den bezala ateratzen. Orain bukatzeko, gai xamurrago batera pasatuko gara eta herriaren informazio orokorra berriz ere, informazio gehiago lortzera. Zure ustez, Arriozko txokori politena, zeintzu dire? Nere ustez, oso mendizalea naiz, beraz erranen nuke agian kasko batean ongi ikusten alden, herria ongi ikusten alden toki bat, eta erranen nuke agian ere gurasoen etxe aldetik edo goi hortan.
ezeran ozenki, gero turistak ana agertuko baitire. Agertzen dira. Eta herriko urteko egun seinalatuak zeintzuk dire? Urteko egun seinalatuak, erranen nuke batez ere herriko bestak, nola ez, oso politena denare bai denontzako abenduak 24, orentzero herrien barne ibiltzen delarik eta hor guztiak hor gibeletik oso politetzen da. Eta herri mailan hoi erranen nuke, bi egun horiek. Eta inauteak ere, barkatu. Inauteak, bai. Eta kanpoko bateri, zer kontatuko zenioke Arraiozen inguruan kontu eman dadin zein den duen xarma? Bueno, Arraioz azkenean bertze Baztango edo bertze eskualdeko herri bat da, bere xarma izanen duena, bere etxeak pentsatzen dute Baztan mailan denak nahiko berdintxoa direla, eliza hemen daukagu, baina badauka paseo on bat emateko, berriz ere Laxo plaza aipatuko dut, da Laxo plaza bakarra eskualdean pilota mantentzen dena eta belarrezkoa dena, beraz batez ere norbait ezagutu nahi badu erteko moduan Arraioz, nik uste aukera polita dela partida osoa ikusi gabe, ikustea 10 minutotxo bederen hemen nola aritzen garen. Esperientzia ona, ez? Oso ona. Eta bukatzeko azkeneko aldera bezala, eguneko plan bat proposatu bat bazenioke lagun bateri, zein izango zen? Bueno, eguneko plan bat, lehenik eta behin, agian mendiruntz jotzea, pixkat agian Auzpe aldera, ez da sobera mendi altua, hortik ikusten da askiongi Bertizara Malarrekako baiara, baita Baztango ere bai, gero nahi bada zergatik ez potetxo bat ostatuan, eta arratsaldean suerte pixkatekin hemen ari bagara ere bai ikusteko aukera izanen da, pilota, eta hola izan. Eta orain bai bukatzeko, eta zuri hobekiago ezagutzeko, galdera motz batzuk egin behar dizkizugu. Bidaiatzea gustuko duzu? Bidaiatzea, bai, zertxo bait, sobera urrungan gabera. Eta hori zergatik, konta guzu? Bueno, nik uste baditugula nahiko lurralde politak hemen hurbilean ezagutzekoak oraindik. Eta, ze lekutan egon zara? Bueno, egon naiz, erteko moduan enez Europatik atera. Azkenean orain berriki Gironan egon gara, neska lagunarekin. Ingalaterran ere bai egon izan gara, Bretainan, Alemanian, hemen, ez hain urrun, erran nuke. Eta baduzu lekuren bat pendiente, gustatuko litzaizuken joatean, ez bait? Bueno, agian bai, Eskozia alderuntz, zergatik ez. Mendia edo hondartza nahiago? Mendia. Eta hiria edo herria? Herria. Bizitukak eman dezake bizipoza? Bai, nola ez. Lasai eta ongi egoteko toki edo leku sekretu bat? Sekretua izan da nahiago ez erran, gero turistak torko bai dire, erran duzun bezala. Lasai egoteko edo bizipoza izateko egoera bat? Bueno, kontzientzia lasai edukitzea eta arteko moduan sentsazio onak izatea, oro har. Liburu bat? Liburu bat? Enaiz irakurtzalea, beraz erranen nuke hemen Arraiozen egonta Asier Larretxaren edozein liburu. Filme bat? Nahi sola pelikula zalea, tamalez gaur egun Netflix gehiagik ikusten dut. Eta bukatzeko zaletasunak? Zaletasunak, natura, kirola eta militantzia. Orain bai, saioari amaiera emango diogu, mila esker gaurkoan zure herriko Arraiozko ateak irekitzagatik eta bertze bat arte. Mila esker zuei, aio. Aio. Egunon, Maialen. Egunon. Gaurkoan Gazte Euskaltzaleen sarearen inguruan arituko gara. Konta eguzu pixka bat, zer da Gazte Euskaltzaleen sarea? Bai, Gazte Euskaltzaleen sarea da Euskal Herriko hainbat, 7 herrialdetako Gazte Euskaltzaleak biltzen duzen sare bat,
eta barne biltzen deuz, bai Euskara taldeak, apur bat antolatuta egon dienak unibertsitateen bueltan edo gazte mugimenduen bueltan, eta bebai gazte individualak apur bat Euskararen keskatik abiatuta batu direnak. Datorrena, bueno, hausnarketa prozesue berez dator nahiko badeko surtetxo batzuk, 2016tik hasi izan hausnartzen gazte mailan Euskararen inguruko hauzie. Bueno, bai ikusten zen, Euskara bai zala modu transversalean lantzen zen zerbait gazte mugimenduetan, pues, Euskaraz militatzen genulako, jaiak Euskaraz egiten genituelako, baina momentuz ez ginela, ez zeuela Euskara antolatuta gazte mailan borroka hildo propio bezala, ez? Eta, bueno, apur eta hausnarketa horretatik abiatuta, 2016ko gazteraiki topaketetan Barainainen zirenak, sortu ziren harreman batzuk, eta gerora joan dire Euskara talde batzuk saretzen, eta, bueno, pandemiako urte hartako Euskaraldiaren atarian, okurri diakun ariketa praktiko bat egitea gaztealdia izenekoa. Zala, 9 gaztek, 9 egunez gaztealdia baino lehenago, Euskara hutsean bizitzeko erronkari eustea. Eta, bueno, herrialde diferentako gazteak egon ginen bertan, eta hor ondorioztatu gendun, bueno, ez gendun lortu, inork ez zegoen lortu Euskaraz bizitzea. Orduan, bueno, saiatu ginen pixkat azpimarra jartzen horren zergaitietan, ez? Eta hor, atara egiten gendun analizi esan, bueno, behar gendula gazte, barkatu ez, hemen behar gendula gazte mailan Euskararen borroka antolatzea eta apur bat belaunaldi bezala atxikitzea Euskararen borroka. Fiskatolan orokorran esan. Eta, bueno, aurkezpena berez apirilean egin zenuten, ez da, Tolosan, nola izan zen aurkezpen hori? Bai, bueno, bai nahi gendula baliatu, bueno, sarea ebilida formatzen azken urtean batez be, eta ja definitzen berantolak eta eredua eta guzti hori, eta bai ikusten gendun moduren baten aurkeztu behar gendula, egon bezala egun bat, Euskal Herri mailan aurkezpen publiko batin bazana. Eta, jo, iruditu jakun justo, korrikari esker, nolabait, bai egon zala Euskara agendan, eta iruditzen jakun aukera oso onak olatu horretara igo, eta apur bat korrikak emoten duen bultzada horretaz baliatuz, bueno, guri be edo sareari be auspoa emotea. Eta horra ontolatu gendun, sortzian, okerezpanagoa pilaren sortzian Tolosan, eta hartu gendun kilometro bat. Hor, engenduna zen, apur bat aurkeztu sarearen helburuak eta apur bilakaera eta guzti hori, ontxe esplikau berri dutena. Baina gero behin egendun emon espazio bat, bai inguru baten bueltan, hausnartzeko belaunaldi eta Euskararen borroka ezberdinen lekukotza jaso, eta gero gozamenerako aukera be bai. Eta gero azkeneko amaitu gendun, gure korrika kilometro bat egiten. Eta, itxen zan olako bultzada bat, ez? Osa, nik uste bai eukizeuela harrera nahiko beroa, jenteak hartu zeuela sorpresa handiz, ze igual ordura arte jende batek bai zekien zerbait zebilela sukaldatzen, baina, Euskal Gintzako oso ondo jaso zeuen, guraso euskaltzale asko bai oso pozik, ez? Osa, nik uste dut oso albiste pozgarria izen zala Euskal Herri mailan. Hori galdetu behar nizun, beraz, esango zenuke nolabait harrera ona izan zela jendeak beraz ondo hartu du, ezta? Bai, nik uste dut baiet. Gainera, bai izan aspaldi komentatzen zaren zerbait, Euskal Gintza, Euskararen borrokak nolabait jo duela sabaia edo, ez? Behar ziela forma berriak, behar ziela diskurso berriak, epika berriak, eta karo, hori ezin bestean belaunaldi berri batek egin behar dugu. Osea, lehengo belaunaldiek ezin dabi gaurko epika berriekin saiatu, eta, problematika diferentea dielako, eta borroka ereduago bai, eta komunikatzeko modua. Eta nik uste dut, jente askok oso, esperantza kutsu batekin hartu zeuela, eta gainera nik uste dut sarea bai dela oso kaineroa, oso herrialde diferentako jentea dator, herrialde diferentako jentea dau, esperientzia oso diferentetakoak, eta nik uste freskura hori nabaritzen dela. Eta bai, gube oso pozik, pizkat hasieran flipatzen harrerarekin eta erantzunekin, ez? Baina bai, oso ondo. Eta, zuen helburuak jada nolabait azaldu dituzue, baina zein da orduan orain zuen asmoa, zertan ari zarete helburu horiek lortu ahal izateko?
Bai, hori, bi printzipioz, helburuak asko dire, baina gu sare eta belaunaldi bezala bi helburu nagusi dekoguz. Batetik, hori, euskararen borroka orokorrean gazte perspektiba txertatzea, uste dugulako beharrezkoa dela borroka honek biziraun desan, eta bestetik, gure belaunaldi guzti hori interpelatzea da animatzea euskararen aldeko borrokara, edo pixkat euskararen militante izatera. Horretan, bai ikusten gendula urte hau zala urte oso erabakigarri bat, bai pandemia ostetik gatozelako eta uste dugulako borroka danek behar deuriela elkartopatzea, gozatzea, kaleak arte, oza, bai da berpisteko urte bat, ni ustez berpisteko urte bat izan behar da. Gero gatoz be bai soziolinguistika klusterrak emonduz nahiko datu, kezkagarriak ez dakit, baina bai somatzen dalarako bilakaera bat, mantxo doan arrenez, erabilera jaisten dela. Eta orduen, planteatu genuen, euskalgintzarekin abiatutako beste analisi batutatik, abiapuntu nagusi bat dekogu, maiatzaren 21 ingo dugu manifestazioa, Donostian, Euskara Aurrera lemapean, eta printzipioz, mugarri nagusia hori, baina bai ikusten dugula mani hori abiapuntu bezala. Osea, helburua ez da mania. Guk nahi duguna da, manifestazio hori baliatu, euskalgintzako indarrak batzeko, baldintza batzuk sortzeko, diskurso batzuk plazaratzeko, eta hortik borroka bizi berritzeko. Eta gerora, uste dut, hau ja individualke sareak badeko zelaia erronka propio batzuk, jai ereduen inguruan hausnartu nahi dugu, hezkuntza mailan emoten jakuzen eskubide urraketan inguruen hausnartu nahi dugu, pixkat ja, gazte bezala tokatzen jakuzen beharretara egokitzea dagokigu. Baina, bai, horretan gudan ingo gu hausnarketa prozesu bat, eta eukingo da gure berri, bai. Eta interesgarria iruditu zait, lehen aipatu duzu 9 egunetako erronka hori ez da zuela lortu 9 egunez euskara hutsean egitea. Zergatik gertatu zen hau, zerbait pertsonalagatik izan zen, azkenean ingurua jartzen dituen oztopoengatik edo zergatik eman zen egoera? Bai, ezke kontua da, guk sare edo harreman noritatik iten gendun irakurketa zan, askotan, erantzukizun dana dauela pertsona individualengan, ez? Esaera hori hizkuntzat ez da galtzen, ez dakiten ikasten dutelako, dakitenek erabiltzen ez dutelako aizik, eta guk uste dugu esaera hori moldatu behar dela. Ez da horregaitik bakarrik. Egia da, euskarak behar dituela euskara militanteak, behar dituela hiztunak, baina uste dugu behar direla baldintza material batzuk, baliabide batzuk, babes legal batzuk, eta hizkuntza politika berriak. Eta hor frogatu nahi genuena esan hori, ez? Adibidez, Lekeitioko pertsona batek, guztiz eremu euskaldunean biziran pertsona batek, ez? Zergaitik egiten dugu autu bat, adibidez, medikuntza gazteleraz ikasteko. Gerora, ateak asko zirekiago izango dituelako, ez? Adibidez, edo zergaitik pertsona batek, pertsona tematzen da gehiago beste hizkuntza batzuk ikasten, euskaraz baino. Beste hizkuntzek, kabida handiago amoten notzirako, bai lan mundurako, bai beste hizkuntzak badeki nolabait berme bat, baldintza batzuk hizkuntzak bizira ondezan. Eta uste dugu Euskal Herrian gaur-gaurkoz oraindik ez dala holan. Nafarroan zonifikazioaz agerikoa da, iparraldean bai, baina inkluso herri euskaldunenetan ere ez da posible euskara bizitzea. Euskara hutsean bizitzea, ni Zornotzakoa naz, eremu euskaldun batekoa, eta ezin izan nintzen egun bakar batez euskara hutsean bizi. Eta, guk hor ikusten genduna zan, hori, belaunaldi bezala bai bizi egula sama bat, ez? Esaten jakula pixkat arduragabea garela, hizkuntzarekiko, gutxiago, gure gurasoen belaunaldi baino gutxiago hitz egiten dugula, eta guk aztertu nahi duguna da horren zergaitia. Hizkuntzatik behar du praktikoa izan, bizi daunde izan. Orduan, goazen pixkat ulertzera belaunaldi honi gertatzen jakona, ez? Zenbat kontsumitzen dugu zen pantaiak, eta ze gutxi dagoen euskara pantaietan. Gure referente kulturalak nundi datozen. Uste dut, euskararen arazoak forma diferenteak ekuin duri ezela, ez? Igual, badirudi ez dala inagerikoa, ez gaelako igual debeku sasoi baten bizi, edo euskaraz hitz egita zigortzen den sasoi baten bizi, baina uste dut belaunaldi bezala oso gara izaia tokatu jakula. Eta guk iten dugun irakurketa da hori. Bai, behar da ez dakitenek euskara ikastea, baina horretarako baldintzak behar dira, behar da dakigunok euskaraz hitz egitea, baina guzti hori gauzatu dadin
behar ditugu arrazoi praktiko batzuk. Hizkuntzatek praktikoa behar du izan. Eta euskarak behar du, bizirauteko. Eta, bueno, orduan zuen helburuak zeintzuk diren argi geratu da, baina orain nolabait etorkizun gertu bati begira, zer gustatuko litzaizueke lortzea? Bueno, guk belaunaldi bezala eta behintzat sarearen helburu propio bezala, bai gustatuko jakun lehenengo sarea handitzea eta indartzea. Uste dugu hori euskarak militanteak behar dituela eta euskaren borrokak lehen esan bezala bizia ondezan, gure belaunaldiak hor badekola erantzukizun bat bai, ez? Eta bai nahi dugula animatu gazte momentuetan dagoen jendea, inkluso gaur-gaurkoz euskaraz hitz eginez, baina bere etorkizuna euskaraz irudikatzen duen jendea, batu daiten euskararen borrokara. Kezka bat piztu, nahi dugu nolabait meloiak ireki, eztabaidak ireki, eta apur bat, run bat eragi jendearen, eta batez be gure belaunaldiko jendearen kontzientzietan. Eta gerora, saiatuko gara pixkat saretik eragiten belaunaldi bezala irakurketa batzuk, eta hizkuntza politika berriak exigitzen, hezkuntza eremuan bastante azpimarra jartzen, ikasle diren heinean bebai, ezinbestekoa delako gure hezkuntza eta hizkuntza eskubideak errespetatzea, eta horretan zentratuko gara datozen hilabetetan. Bueno, Maialen, ez dakit zerbait gehiago gehitzea gustatuko litzaizuken edo zerbait gehiago kontatzea? Bueno, lehen aipatu duten moduan, animatzea mundu guztia maiatzaren 21 Donostian ingo dugun manifestaziora. Dala egun bat, euskaldun, euskaltzale eta bere etorkizuna euskaraz irudikatzen duen guztiak batzekoa. Eta danodeko gula pixkat ardura, herri honetan bizi garen herritar bezala, horra eramateko jentea, eta hizkuntzaren alde kaleak betetzeko. Así que, hemendik ikusten nauen hori, animatzen dutzet, maiatzaren 21 kaleak hartzera. Ea jendea animatzen den, mila esker gurekin egiteagatik. Eskerrik asko, Ane. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.